Asier Hilariok zientzia geologikoen nazioarteko batzordeko zuzendariak aitortza entregatu die Gautegi Sarteagako eta Ereñoko alkateei, Patrik Zaituari eta Joseba Sarragoikotxeari urrenez urren. Laura Damasek eta Arantxa Aramburu Euskal Herriko Unibertsitateko Geologia Saileko ikerlariek eta Kareharria zientzia geologikoen nazioarteko batasunari aurkezteko ekimenaren sustatzaileek azaldu duten moduan nazioarteko ondarearen harri gisa jasotako aitortza horrek tokiko harriari balioa ematea dakar. Erromatar garaitik ezagutzen da bere ustiapena, eta Bizkaia inguruetako eraikin baserri eta Bilboko eraikin nagusietan fijatzen bagara, etzaigu ustekabean pasatuko harri gorri honek izan duen erabilera. Baina ohartarazi nahi nuen ere, kanpotik etorri zaigun rekonozimentu, nazioarteko rekonozimentu hau geologiako asoziazio batek ematen duela, eta beraz, arroka honek baduela garrantzi geologiko bat ere. Arroka honen historia, ez da erromatar garaian hasten, arroka honen historiak 100 milioi urte baino gehiago ditu. Garai hartan, dagoeneko jakingo duzu, baina Urdaibai itxaso sakonera gutxiko itxaso epel bat zen, eta itxaso hartan bizi ziren izakiek eta itxaso hartan gertatzen ari ziren prozesuek gauzatu zuten gaur hemen arroka gorri hau egotea. Beraz, arroka honek gordetzen duen historia geologikoa, ondare historiaz haratago doa. Zientzia geologikoen nazioarteko batasuna mundu mailako zientzia geologikoen disiplina ugariak bateratzen duen erakunde nagusia da. 1961 sortu zen 121 kide nazionalekin. 1.000.000 zientzilari baino gehiago ordezkatzen ditu eta mundu osoko erakunde zientifiko handienetariko bat da. Erakundearen eginkizun nagusia da nazioarteko ikerketa proiektuak koordinatzea, mundu mailan zientzia geologikoen hazkundean erabakigarriak diren estandarrak ezartzea eta garrantzi berezikotzat jotzen diren leku edo elementu geologikoei aitortza ematea. Azken arlo horretan, kokatu behar dugu Ereño Gorria Heritage Stone izendatu izana. Lo que nos interesa es la utilización de esas rocas, que en algún momento alguien ha pensado que esa roca, cortada de una manera determinada, transportada de una manera determinada, pulida de una manera determinada, puede ser una roca que contribuya sustancialmente al desarrollo de nuestra cultura. Y eso es lo que la Unión Internacional de Ciencias Geológicas designa o reconoce con la designación de una Heritage Stone, que es lo que en este caso kasu honetan neri ilusio handia egiten dit, bertakoa izan da, esan duten bezala, euskalduna izan da, lehenengo harri euskalduna lista horretan sartzea. Lehenengo 55 harriak, 2016 urtean hasi zen prozesu guztia, eta lehenengo 55ak aurkeztuko ditugu aurten Korean ospatuko den nazioarteko geologia kongresuan, abuztuan, okerrez panimanago, 29an. Eta hoien artean, egongo da noski, Ereñoko Kareharri gorria. Kareharrien multzoa grisa den arren, kolore gorri biziak egiten du berezi gaur aitortza hartu duen harri hau. Gautegi Sarteagan dago arrobia handiena, arrobi gorria edo Andrabideko arrobia izenekoa. Arrobia Bizkaiko ondare historiko izendatu zuten eta Euskadiko eta Estatuko interes geologikoko guneetako bat da. Naturgune eder batean gagoz, Euskal kultura ondarearen baliabide bizi monumentala. Ondino gitxi ezagutzen da, baina balio historiko, kultural eta natural garrantzitsua dauko. Gure harriaren ondare balioa nazioarte mailan errekonozitua izatea ohorea da. Gure nortasunaren simboloa delako eta Ereñoko udalerriagaz batera daukogun historiaren lekukoa delako. Kareharrizko zain bitxi hau 20 mende baino gehiagotan gure arrobietatik atera zan eta munduan zehar banatutako eraikin askoren edertasun arkitektonikoaren parte da. Kareharri gorri hau Euskadiko ondare arkitektonikoaren zati handi batean dago. Hemen bertan Gautegi Sarteagako gazteluan eta gure Andramari Eleixan. Bilbon, Arriaga Antxokian, Areatxako Iturrian edota Ziortxako monastegian. Baina harri hau urrunago ere aurki dezakegu. Adibidez, Asturiasen, Madrilen, Las Palmasen, Abilan edo urrunago, Vatikanoan adibidez. Horrek agerian uzten dau nazioartean izandako garrantzi historikoa. Gaur jasotzen dauen errekonozimentuagaz bere balio geologikoa berresten da.
eta geologiaren aldaretara eramaten dugu historia handiko harri hau. Koloreaz gain, kareharri honek kolorez zuriko moluskuen fosil ugari eta forma biribilduak ditu mosketan. Organismo horrek sakonera txikiko itsaso beroaren ondoa kolonizatu zuten Kretazeoan. Itsasoko sedimentua harri bihurtzeko prozesuan burdin oxido ultrafinak sartu izanak eman zion kolore gorria, baina ez fosilek.